Haupa, Iturri taldekoa gara eta eskolan dirurik gabeko eguna antolatu nahi dugunez, gure zuzendariari Josebe Aizpiri elkarrizketa bat egin nahi dio. Josebek eskola ugaritan egin du lan eta munduan zehar asko bidaiatu du. Eskarmentu handiko emakumea da, beraz gai honetaz ere asko daki. Kaixo Josebe. Iepa! Zer deriotuzu dirurik gabeko egunari buruz? Badakigu beste eskolatan antolatu duzula. Ongi iruditzen zaizu gure eskolan ere ospatzea? Bai, oso ongi iruditzen zait. Egun horretan behintzat, diruari ez diogu hainbeste garrantzia ematen, dena trukatzen baita. Gainera, pertsonen arteko harremanak sendotzeko balio du ere. Zer antola dezakegu? Aukera ezberdina daude. Toki gehienetan azoka solidarioak sortzen dira. Bertan, jostailuak, liburuak, CD-ak, bigarren eskuko arropak eta bartrukatzen dira. Beste ideia izango litzateke, eskolan zehar ginkana bat asmatzea. Konpartitu nahi ditugun liburuak, jostailuak eta abar aurkitu beharko ziren. Edota lapiko solidarioa, denbora bankua eta abar. Zer, jostailu erabilien azoka ezagutzen dugu, baina zer da denbora bankua? Denbora bankua, zerbitzu bat beste zerbitzu baten truke ematea da. Horretarako zerrenda batzuk prestatu beharko genituzke inskripzio moduan eta eskolako familiei banatu. Talonario batzuk ere prestatu beharko genituzke ordu kopuruekin. Talonarioak ordaintzeko balioko zuen. Parte hartu nahi duenak zerrendan idatziko du zertan den trebea eta zer beharko duen. Adibidez, prest nago astero ordubete ingleseko klaseak emateko eta horren truke masaje bat jasoko nuke. Eta gu egun horretan zer egingo genuke? Bankuak bitartekariarena egingo zuen eta trukatze horiek ahalbideratuko zituen. Niri umeentzako ginkanarena gustatu zait. Dibertigarria izan daiteke. Ongi prestatuz gero bai, baina gauza asko hartu beharko ditugu kontuan. Eguna, ordutegiak, voluntarioak, okapenak, kartelak, logoa, eslogana eta abar. Badaukagu nahiko lan. Eslogana prestatu dugu. Musutruk debalde gure ongizatearen alde, edota truke musutruk. Eskerrik asko Josebe gurekin egoteagatik. Ez horregatik eta hurrengo arte.